Orduan, bueno, titularra izango litzateke, Sergio Arrospidek tren batekin ume bat harrapatuko luke. Bai, nahiko. Nire alabak egunero erabiltzen du erdoildu hitza. Egunero esaten dit, zure euskara erdoilduta dago. Osa, hau izango da, euskaraz egiten dudan lehenengo elkarrizketa horra osoa. Jetxe esakezu volumina, se me hace eco en el marcapasos. Eta esan nuen, hau da, humorearen muga, kasu honetan, hau da. Iritzirik ez baldin bakazu, nahiz eta faltsua izan, nahiz eta pertsonaiaren barne egon, baina iritzia behar duzu komedia hori egiteko, eta publiko hori pulso bat bota. Ikuspuntu zehatz bat behar duzu komedia egiteko. Hau, bita piku da, naiz irratia. Datorrela pikutera, Sergio Arrospide. Pide. Pide, Sergio Arrospide, zer modu. Ei, eskatu. Ez geneken abeslaria zinenik, tio. Bai, ez zeneken? Bueno, kriston abeslaria. Mikel Antero antzuka, Mikel Anteroren maila bakat, bai. Mikel Antero, gure aurreko gonbidatua izan zena. Hemen negotzen Mikel Antero ezagutzen duzu, ezta? Noski baietz. Nork ez du ezagutzen Mikel Antero? Bai, zeinek ez du ezagutzen. Wikipedian agertzen da. Bai, hori da. Por cierto, badakizue gure ezjakintasunetik abiatzen dela programa hau, eta horretan aditua naiz. Bai. Horregatik ekarri nozu ez? Aparte, ekarri dut. Horregatik zinantzu gure bigarren aukera. Beste ezjakintasunetik partitzen den beste... Ez dakit zeiten ere, ja galdu naiz Mikel aurkeztuzuk. Ez da berrezkoa. Hemen dator Sergio Arrospide, aurkezpen txiki bat egin behar nion, baina Sergio ez du Wikipediarik. Beraz, ez dakigu ondo zer esan. Hemen dakago Mikel Anterona, ez digu balio. Ez daukagu Wikipediarik eta hori da gure iturri bakarra. Ere egia esan behar da, osea, gure... Bueno, auzoa ebai bada beste iturri bat, gu aur parketan ikusten gehagunero, iaia, bai, Mikel? Iturri ondoan. Iturri ondoan, eta hori da gure iturria, eta badakizu nolako nahi zen. Zer nolako gauzak egiten ditudan zure anaiarekin, horreko gauzak. Bueno, gauza da, jakitea nolakoa den, ikustea egunero, eta batez ere jendeak zer esaten duen bere inguruan, ez? Bai, Sergio guten denean, konversazioak aldatzen dira. Bai, bertxioak daude. Bueno, Sergio ezagutze ez du narentzako, Wikipedia horri bat egin dezala, eta horri ja. Edo galdetu diezaiola bere ama edo amonari, eta berak esango dio. Edo gure amari ere asko ikusten du. Bai, zuen amakin askotan ikusten geha, oso lagun mina da. Berez, aurkezpen txiki bat egin behar dugu, ez? Ez da oso irrati programa formala hau, berez guk ez dakigu irratia egiten, eta horta etorria, ikasten ari, gero eta hobeto, oain sintonia dukagu, bideoan ikusten dutenek ikusiko dute atzean ere logoa daukagula, aldatu egingo den logo bat seguruna. Horrazten hasekera. Dakidan ez hau da zuen laugarrengo kapitula? Bai. Laugarrena. Oso ondo dago. Eta momentuz, esango nuke, laugarrena izateko, igual hasierarik onena izan dela. Esango nuke laugarren onena izan dela. Bai, ez da? Nik ez daukat referentziari, baina nahiko polita oain arte onena. Bira, nola esate genuen ez dakigula irratirik egiten, denbora kontrolatzeko nago ni hemen, eta txapa pixkat emateko, eta ez diot eman, orain eman dio. Ze ondo. Mikel, bota. Hori, Wikipediarik ez du, beraz, sartu naiz Googleen behiratu dut Arrospide, takide bat atera zait. Aizkolari bat. Baita ere. Zeke jo topatu deu? Baina konde badago hortikan. Bai. Bai, benetan. Konde bat edo ez dakit... Bai. Aristokrata bat. Bat. Arrospide zuen abizena, klaro. Horre, pista badago. Bai. Alfonso Amairugarrenak eman zion, ez dakit ze historia, ez zitaien interesaten, eta nion kasorik egin. Baina, bai, Sergio Arrospide zuen izena. Nik hemen daukat... Nik entzun nuen behin Arrospide esan nahi zuela, arotzen errepide? Arotzen bidea? Arotzen bidea izan daiteke. Arotzen bidea. Edo arrozaren bidea, baina ez gaude Tailandian, orduan. Edo kanpotarren arrotzen bidea, agian
ezagutzen ez dezun jendearen bidea. Arrotz bidea izan daiteke, hori da? Bai. Galbidea. Bai, Interrail deitu daiteke ere bai. Arrotzen bidea. Sergio Interrail. Ez da kasu izen artistikorik ez. Benetan. Iruditzen zait pizkat flipatuta hori. Flipadillo, ez dakit, ez daukat. Eta nire nahi sinorta badaukat, baino... Zegoia daukalako. Zein da zure Jose Miel, naiz. Nei saretan Jose Miel bezala. Bai. Sergio aurpegi raroa jarri du. Sergio ez du sarerik. Ez daukat. Bueno, badaukat, baino normalean ez dut hainbeste erabiltzen. Nire lanerako, horrelako, ekitaldiak eta gauzak egiten ditudanean, jartzen ditut, baino bestela, ez gehiagi. Improvisatzen dezunean ere, ez dezu sarerik. Ez dago. Ze galdera, Ondo ekartuta. Bakizu ze gertatu zen, aurreko programan Iñaki hasi zela galderak egiten, en plan pro, baina zertara etorri honea, benetan. Osea, zin nahi buruzko galderak egiten, bai, eta orduan hori egiten zanutenean azak zer da. Bai, eta jarri nintzen, intensito jarri nintzen, Mikel Antero etorri zen, Mikel laguna daukagu, eta, bueno, eta interesan nukan, eta ez dakit, subkonstienteak edo, bidali zian nola seinale bat, Mikeli elkarrizketa duin bat egiteko, eta ez gaude horretarako. Beti egiten den Iñaki. Ikerrekin, hasi zinean teknikari roiotan. Mirarekin txakurrei buruz ez dakize diskurso ematen da, txakurrak... Mirari hasi zen, esaten txakurrek odoleztatutako pototietan muturra sartzen dutela. Bera hasi zen. Hori egia da, bai. Eta nik, bai. Beraz izen, argi eta garbi. Orduan, esango nizuke Iñaki, hau ez dela zure bakarrizketa egiteko espazio, eta mesedez, baina gauza da, galdera prestatu dituzu edo hor... Bai, ez. Bai? Prestatu ez duzte zer? Momentuan botatuko dizu. Atzo okurritu zitaian gauza bat eta apuntatu, no? Egia da, Mikelek gaur kuaderno bat ekarri duela eta gauzak apuntatu eta ekarri. Eta letra honakin, ulertzen da. Bueno, letrakin ekarri edo, bai, eta zenbakiren bat. Bai. Bueno, apuntatutako hori irakurri, edo ez dakit, edo, a ber, oin formalena Mikel izango da, bai. Ez. A ber, Mikel, baukat, ez zer baino lehen, zuk bidalitako hori, Sergio Arrospideren, ojo, nik egindako lan hori, investigazio lan hori. Arrospideren inguruko investigazio lan hortan, Condes de Montealegre deitzen den kuadro baten agertzen da, Amar, Sergio de Arrospide y Valera. 1952, 1960. Zer ikusirik badukazu hortan, ez dakit zerdean. Ez nekien ez da existitzen zela Sergio de Arrospide. Horrek ematen du beste maila bat, Baina de hori igual jartzen dute pixat flipatzeko, oza, nahiko izen guaia daukazu. Batzutan juten zea, ez ekitaldi batzuetara, eta han jendea aurkezten da bere abizenekin. Sergio de Arrospide, normalean ez, Sergio Asekas, baina jendea, goi mailako jendea beti abizenakin aurkezten da, ez? Gaina abizen luzeak dituzte, komposatuak, de Arrospide, gauzak. Hostia, yo no sé, me queda muy lejos de Arrospide. De Arrospide, bai, da pixkatola, bai. Baina jartzen dezu, de hori eta jatena aldatzen da, Bueno, a ver, Mikel de Iriarte, raro, Iñaki de Iriarte ez da, igual ez da. Baina Iriarte de ez daki zer, igual? Bai, Iriarte de las Heras. Iriarte de Casas Huertas. Huertas, behitu, Iriarte de Casas Huertas, Era diktadore baten eskuin eskuaren. Edo arbitroa. Bai, arbitroa. Kolega de Somoza. Konturatu ez date arbitroen abizenak nolakoa dian? Beti dian, raroak. Da, bat oso aman komuna, izan daitekela García Pérez eta gero bigarrena izaten da nahiko random. Aurten aurkeztu nuen Gipuzkoako arbitroen federakuntzaren ekitaldia, gala bat, eta gero beraiek aurkezten ziren bere izenekin, eta Martínez Lechuga. Aitor, Pérez Laza. Vale, orduan, bai. Ez que aurten egin dutena arbitrok personalizatzeko, personifikatzeko, zeren lehen zan bi abizen, eta orain esaten dute izen eta lehenengo abizena, esan dut pertsonak dira zu bezala. Mikel, ez dut tekniko jarri nahi, baina mikroa hau inguruan jartzen baldin badezu. Horrela. Ez hain beste. Horrela. Horrondo da.
Bai, barkatu, bai, jarritu, bai, Eta egia personifikatzeko hori esan zen. Bai, orain, arbitro, ez zaizkit burura etortzen, baina zan Pérez Lasa, eta orain da Ignacio, ez dakit nola Mikel izena. edo ez dakit nola. Izena jarri diote Bai, arbitroi. izena eta lehenengo abizena. Arbitroek guain izenak deskubritu dituzte? Hori da. Bai. Ze ondo? Baina lehen bat zegoen, ez? Joaquín Ramos Marcos. Bai, baina normala esan Ramos Marcos. Ramos Marcos, bai. Eta orain izango lukete Joaquín Ramos. Bai? Bai. Bigarren abizen hori kendu indute? Bakizute zergatik zen? Amakaserretu dira pilo bat. Zergatik hasi ziren Espainiako ligan izan zen, horrelako nomenklatura edo erabiltzen hasi zianetik. Izan zen, bat zegoelako, uste dut, osea, igual... Leyenda urbana bada, Leyenda urbana, edo igual bulo bat kolatu diate, baina Francisco Franco bat omentzeon. Ojo, arbitro bat. Eta... Bai, entzun dut kondaira hori, baino ez dakit egia den, baino bai. Baina izan liteke, osea, nire enkajatzen ditu. Eta orduan, baten partido txar bat egintzun, gaizki pitatuzun, eta, claro, kritikak izan zian, eta Francisco Francoren ganako kritika horiek ezin zian onartu. Orduan, bigarren abizena jarri zioten horregat. Francisco Franco la ha hecho fatal. Francisco Franco a la mierda. Lleva 40 años. Gaizki, claro, osea, begira. Bai, esango nuke, Eta orduan ja, hori ja... Kultura orokorra, Bai, orduan... Saiontan. Historiako horrialde hori nola pasa degun ja, ez? Orain, izena eta abizena bakarrikan jartze diote. Zuen bigarrengo abizena? Valentín. Iriarte Valentín. Hori da. Ez dakit, arbitro bezala ez daka... Iriarte Valentín del Colegio Guipuzcoana, nahi kolatzen dit, Kolatzen. Ez da, ikusten etorkizunik horre... Iriarte Valentín, no? Ez. Arbitro bezala, ez. Osea, nik pitatu duten aldi gutxitan, oso gutxitan, konfliktoak egon dira. Konfliktoak egin dira neregatik, bai. Eta, bai, ez dakit. Azteko, iritsi barzea garaiz, partiduetara. Eta zuretzat hoi da nahiko erronka polita, Nik iritsiko nintzake 10. minutuan, ja, osea, 3 gol sartuta, zeinek sartu du, galdetu marko nuke. Zer gertatu da hemen. Batek apuntatu dit, hori, bai, barkatu, berotu gabe, kalambreak. Gaixi, Bai, igual beste ofizio bat bilatu. Guai dago podcast bat grabatzea zeren. Podcast batea ezin da berandu iritsi, ez? Ez da posible. Ez da posible. Bueno, beste... Tele lanean bezala, ezin zea berandu iritsi. Bueno, lo gelditu zaitezke, ez? Bai, baino... Oso deskaratu. Zure lekura ezin zea berandu iritsi. Ja. Oetik lan egiten badezu, desde luego, ez? Miki, sobra iriki baina lehen. Bai, nervioso jartzen hasi da, eta sobra iriki du. Esan, denbora aurrera dijoa, badakizu, aurreko gomidatuak Mikel Antero kutzi zigula gai bat, ez dakigu zer da, bueno, zuk zer horrek irik izazu, guk ez dakigu zer da, eta jakin nahiko genuen. Zertaz dijoan... Irikitzen ari da. Izan daiteke hitz bat, izan daiteke esaldi bat, izan daiteke... Proposamen bat. Aiba dios da, ez da gauza normala. Bueno, Mikel Antero ere oso normala ez da. Utzi duna da marrazki bat, hemen. Marrazki bat. Tren bat agertzen da, hor ziztu bizian. Vale. Bi aukera dauzkagu, alde batetik, Kike. Kike Amonarriz. Kike Amonarriz. Eta bestean hor da? Ume bat. Eta jartzen du, hemen agertzen da, nork salbatuko zenuke. Vale. Kike edo jaio berri bat? Edo jaio berri bat, ume bat, bai. Kiki Amonarriz edo ume bat. Dikotomia zaila. Osea, Mikel normala ez, eta... Ez dakit hau ikusiko den, baina marrazki polit bat ditu. Punta zegoen ginean hitz egiten, goratzen dikotomiaz, erabakietaz, eta orduan horrela okurrituko zitzaion, hori. Horri buruz egon zineten izketan? Bai, oso sakon. Bai, sakon egi, esaten duten ez, sakon egi agian. Kontua da, Kike Tolosarra dela, ni bezala, orduan, alde hortatikan... Ume hau izan daiteke Tolosarra, Ibarrakoa, edo batzuek dakit nungoa. Edo Hitler txikitan. Ez dakit nola duen izena, ez dakit nola pegia nolakoa den, imaginatu, Kike bai askotan esaten dena, denboran bidaiatuko nuke Hitler akatzeko txikitan, agian Hitler txikitan da. Bizkarrez dago, ez dugu bigotik. Orduan ez dago zalantzarik, baina Kikerekin ez dago, klarik. Kike oso tipo... Kike akatzea gauza itxusi xamarra da. Oso itxusia. Bai,
Bai. Orduan, bueno, titularra izango litzateke, Sergio Arrospidek tren batekin ume bat harrapatuko luke. Bai, naita. Berak erabakiko luke, hau bat. Bera aukera izango litzateke ume bat txikitzea. Oso ondo. Hau da, Sergio Arrospide. Beitu, hau da bera aurkezpena. Wikipedia eta ez ezer. Honekin badukago honekoa. Orduan, Kike zalea zera, Beitu, ba hemen dakagu. Beitu, Kike. Batetik, Kike Amonarriz, eta bestetik, Onintza Enbeita. Maguregi. Ez dakigu, hauetatik zeinek ematen dizu nazka gehien. Hau da, gure galdera. Nazka ez da hitza. Bai, horretik da galdera zaila. Hemen sakonak era. Bueno, Onintza ez dut hainbeste ezagutzen, ikusi dut noiz bait, baino Kike gehiago. Eta gainera oso tipo jatorra, kalean ikusten duzunean, beti agurtzen zaitu. Ez dakit zain zera, baina agur. Bai, baina horrelako jendea gusten zaite, bai. Ni horietako bat naiz, Bai. Ez dakit nozare, baina agur. Dena ondo, familia, ondo, bai. Ondo. Teleberrin agertzen dian hiltzaileak bezala, ez? Beti agurtzen du, Kike Amonarrizek. Beti agurtzen zuen. Orduan, esan dezakegu Kikek ez dizula nazkarik ematen. Ez. Eta Onintzak, Piskartez. Bai, Onintza ez da ere. Iaia, baina bat aukeratu behar dezu. Zeinek ematen dizu nazka gehien? Zen olako... Gero men klip bat dikoa, sari sozialetan. Zeinek ematen dizu nazka gehien? Bai, konteksturi gabe. Lehenengo erantzuna da, jaio berri bat hilko zenuke tren batekin, eta bestea, Onintza behitea, nazka ematen dizu, ez? Bale, hor klipa daukagu. Badaukazuteia lan eginda, Igual horregatik Sergiok ez du sare sozialik, ez da? Horregatik. Eta eluke izan beharko. Hemendik aurrera. Badauzkat, baina ez ditut asko erabiltzen. Adibidez, Facebook hasi zenean, izan zen mi kaballo batalla, eta 6.000 lagun izan dituen. Eta wow! Hor... Hainbeste jende ezagutzen duzu? Bizitza normalean? Ez dakit, baina telebistan agertzen nintzenean, egunero agian, benetan, 40... Senyora. Berrogei pentsatzen izan. Zer esango dut? Atxo, berrogei pertsona bidatzen zizkidaten gonbidapena, bai, berrogei egunero, oza, berrogei. Una pasada. Hoi lana, danai bai. Bai, ez. Hau bai, ez baino... Egon batemat, ez da broma, Sergio, batemati ez ezko emango zenion, claro. Bueno, usten duzu horren bizto, ez? Egon da, senyora hori, podcast hau entzuten, da esango du, ze kristo, gertatzen da. Baina, dauzkat lagun pila bat sare sozialetan, 70 urtetik gora. Hori da zure targeta, ez? Bai. Senyorak, jubilatuak. Bai. Haientzako prestatu nuen bakarrizketa bat, eta hau izango da nire 3. urtea antzezlan horrekin. Eta jubilatuekin? Bai, bakarrik jubilatuen. Egiten ditugu jubilatuen etxeetan, eta Euskadin zehar, egin ditut dagoeneko ez dakite, 100 piko emanaldi egin ditut, bai. Eta ezagutzen ditut, jubilatu pila bat. Claro, imaginatzen ari nahi zor, sarreran egongo dala norbait, diskotekan bezala, ez? Mesortzi espaldin mauzkazu. Karneta eskatzen. Basu hortan, jubilatu karneta eskatzen. A ber, sintronanen kartilla, bai. Sintronik espaldin mauzkazu ezintzia sartu. Karneta eskatu eta ber, 78 dituzu. Bai, horri buruz txantxa asko egiten ditugu bai, eta da kriston publiko polita. Oso irekia, eta gero... Egia da eskertuak direla. Oso eskertuak. Bai, eta txalo egiten dute, bukaeran, gustatzen zaie. Bai. Ez dakite... Batzutan abalantxak bai egiten dute, oso motela, baina abalantxak, Bai. Glaziar bat bezala, ez? Oso poliki dijoala, baina aurretik eramango zaitu, kentzen espaldin. Adibidez, badaukat lagun bat, basaurikoa, Flor, egunero, bidaltzen didala goizean, eguno maitia, egun polita izan, lore sorta bat, horrako, bai, beti, egunero, super jatorra. Igual Florrek egiten du mezu bat hartu, enviar a todos. Agian bai. Eta zuk uste zu Flor oso jatorra dela, eta Florrek egiten duna da pesca de arrastre, igual, ez dakit, Saludo pelágico. Bai. Igual. Agian bai, baina berdin zait. Berdin zait. Baina ze polita, egunero... Oso polita. Etxekoekin askotan egiten ez teguna. Horrako jarraitzaileak baditut.
Ni pentsatzen nahi nintzen, gauza oso sakon baten, eta da. Hainbeste bolo egin baditu, dirua ingozun, gizon honek. Ze kotxe bote du, Sergio Arrospide. Zer, claro. Hemen sekzioa egingo dugu, igual soinuak sartzen hasi beharko genuke, ez? Bai, edo sekzioen, ez dakite, sintoniatxo bat. Hortako ordenagailua iriki eta... Bai, ordenagailua daukagu hemen, igual iriki eta erabilien beharko genuke. Horrengo astetik aurrera, konpromezu hartuko dut. Hasiko gea soinuak eta gauzak egiten. Baina hemen sintoniatxo bat behar dugu. Flipautasunaren ordua, edo horrelakoaren bat. Bai, flipautasuna edo... Bai, flipautasuna ordua iritsi da. Eta flipautasuna neurtzeko eta flipatzearen eta flipau bat izatearen arteko marra fin hori, baina fin horren ze aldetan dagoen ikusteko. Bueno, batutan zeharkatzen dira muga hori. Bai. Fina dira eta pasana. Eta bietan. Salto txiki batekin zaude beste aldean. Hori da. Eta hori gertatu zaio Sergio hori zeren lehen zeukan nire kotxe berbera zeukan. Saludatzek inala. Berbera ez, nirea zeuzkan ez dakite 15 urte, horako zerbait zurea ez. Zerneko berria da. Mikelenak itzako ditu ze... Duela 10 urte dakandik eta bigarren eskukoa zen, zeren ni oso gizon xumea naiz. Nirea zen 3. eskukoa. Xumea. Ia 300.000 kilometro gertu. Hortik gertu, bai. Gero intzitu 100 piko bolo, eta erosi dut, zer? Ez que, karo, lehen saludatzen ginean, nola moteroak saludatzen zeaten horrela. Gu saludatzen ginean ere, Citroena daukagunak. Ez dugu lehen taskatzen. Bai, senyor bat bezala, aio. Senyor? Aio. Ze kotxe da kazoren? A bere, flipautasuna neurtuko dugu, kotxean da bera. El tonto, el BMW blanco. Ez, bai, ez. Eta, baina, gauza bat esango beralde, intermitenteak jartzen ditu. Eta BMW-ek badituzte intermitenteak, konprobatu dut. Bai, Sergio, jartzen du. Klik. Bainera jartzen ditut, arrazori gabe. Bueno, arrazoi bat badakazu, beti gaizki aparkatzen dezula, eta lauak jartzen dituzu batera. BMW daukazu, eta txuria. Bai, txuria. Oida, flipautasunaren gorena. Egunero, egiten ditut, benetan, hilabetero egiten ditut, 3.000 kilometro bai. Hori ondo. Gutxi gora bera. Orduan... flipau eta kontaminatzailea. Baita, dena daukat. Umeiltzailea. Eta honitaren borrotatzailea. Eta behartzen un kotxe bat, kalitatezko kotxe bat, ez Mikelena bezalakoa. Pasan hilabetean egin dituen 5.000 kilometro. 5.000 kilometro, ez dago gaixi da. Kaizea jun, buelta, kaizea jun, buelta, kaizea jun, eta bertan gelditu pote bat hartzen. Azteru baten, ostegunean atera, ostegunean junintzen Segorbera, bai? Ez dakit nun da, ez dakit. Castellón. Hori, bale, toki bada. Bai. Segorben egin nuen garrizketa bat, lo egin nuen Toledon. Toledotik Abilara, Abilan izan nuen beste emanaldi bat, eta handik Bilbora, eta Bilbotik Donostira, asteburu baten. Asteburu baten. Ostegunen arratsalean atera eta igande arratsalean bueltatu. Asteburu luzea, la ruta bacalao. Bai, batek esaten du, pote bat hartzea noa, eta horrelako asteburuak egiten du, lau egunekoak, baina, bueno... Igual egoten naiz, bi aste oso lasai, uzan hor bueltak ematen... Iturrian. Nik ezagutzen dut bat tabako bila juntzana eta gutxigo tardatuzuna, de hecho, ostiralean igande. Tabako bila juntzala, eta ostiralean jun, eta igandea bueltatu. Ontxen ator. Ontxe. Ederki. Nik joku bat egin nahi dut. Venga, ba. Aukeratu, bueno, 3 aukeratu. A ber, aukeratu... Baina ikusi gabe horrela, buelta manda. Ikusten da, ez? Oso gutxi, Ahí ba, venga, ya, sorpresa burgatu. Hor non bai. Badago, guri, gustatzen zaigola, galdera errexak egitea. Mikel Goñin, guk ez dugu jende polemikorik ekartu. Bai. DJ Bull. DJ Bull. DJ Bull ikusten. Igual entzun den noiz bait, baino... Lan gutxi egiten du, egia da. Lan gutxi, gauetan bakarrik, udaran, oain bertko. Ni hauetan,
Gauetan ez nahi zateratzen. Edo bolak egiten naizea, edo gidatzen, edo gaizki aparkatzen. Eta izaro, beira, egon zen, katapultako, esautzen zute katapulta... Bai, da katxarro batela jartzen zula harri bat, eta egiten duzuna. Peinun, bai. Katapulta proposamen hoi... Zer da, kulturrekin bat, edo... Bueno, artista berriak bultzatzeko... proposamen bat, Gipuzkoan egindakoan, nire lagun batzuk bultzatu zuten, eta ez dakit ze belaunaldian, lehenengoan, bigarrengoan, atera zen izaroan. Eta izaro hortik atera zen? Uste dut baietz. Eta urrengo urtean, nijo nintzen, eta esan zedaten zuzea, urrengo belaunaldiko katapultako proposamena, osea, joven artista, eta lo de joven me hizo una ilusión de la hostia. Hori noiz izan zen? Ba, duela... 12 urte horako zerbait, osea, joven ez nintzen, ja ez naukan gaztatxe artelarik ez naukan, hogeita mairu urtekin, bai, horako zerbait. Joven. Hasi berria. Bueno, jubilatzeko gazte, zure bolotara juteko gazte. Bai. Hori bai. Gazte, zu izan zinen urrengo izaroa. Bai? Osa, lehen da bizi izarote zen, eta gero, bigarrena, Sergio Arrospide. Oso, no? Bueno, hiru hauekin, Izaro DJ Bull eta Mikel Goñirekin badago joku bat dela, aukeratu inbar dezu, ezkondu, txortan egin, eta hil. Joku klasikoa, eta... Ba, nahiko argi daukat. Benetan? Bai, osea, hor... Txortan Mikel Goñi. Ba, bai. Venga, bai, ze izan behar da oso basatia oso... Pasionala dirudi. Esku zabala, bai. Esku zabala, bai. Esku zabala, basatia, gainera esku gogorrak ditu, horrekin egurra emateko ondo. Eta... Pasa daitek ere, bai? Bai, momentu baten igual... Pasa daitek. Bai, igual... Pelotak hartzeko eskua proposado. Bai. Seguridadeko hitz bat beharko zenuke, agian? Bai, Mikel Goñirekin. agian polizia izango. @polizia. @polizia. Eskontzeko noski baetze Izaro. Ezkontzeko, claro, baina ezkondu, osea, txortan Mikelekin. Bai, baina ezkontza izango zen... Eta, peluzerako hiruren artean, ba, igual... Eta, bueno, por descartes, ez dut ezagutzen DJ Bull. Ez da ez ezagut, bai, normal, claro. Astean zehar... Lo dago. Bai, bueno, edo sofan egongo da botata, edo horrelako matze, bueno, etxetik ateratzen da, gira da, lan egiten duela, Nun ateratzen da, bati ematen dio, dultzaina jotzen du pixkat, eta etxera. Nun ikusi ezakegu Dibul? Euskal Herriko festa guztietan. Guztietan gauero. Joder, ez que estoy super... Bakizu zein da Oian Vega? Bai, noski baiet. Bakarrizketak bai egiten ditu. Egia da. Bai, DJ Bullek ez, baina... Oianekin topatu gehan noiz bait herriko jaietan. Bitu. Erreixa izango da hemendikan aurrea, kontuatuko zera, nola DJ Bull ia guztietan da hon. Bai. Vale. Bueno, hirugarren... Antzeko lana du, hori playa eman, ordenadorian, eta haupa gaztiak, eta... Orduan, gaurko hirugarren kortea izango litzake, orduan, DJ Bull akatuko nuke. Edo txortan egingo nuke. Mikel Goñirekin. Bueno, hori ere, korte polita da. Oso, bueno, Sergioren barrumbiak ateratzen ari gara, baina, Sergio Arrospiderik ilunena. Orain nire sare sozialak zutan daude, Nire sare soziala, nire Facebooka, A ber, Florrek bilar, ze egunon emango dizkizun, Me diría, cariño, pese a todo te quiero. Bai, guiño, bueno, edo guiño, eta ezagit, oinetako argazki bat, oinak, bueno, ezagit, igual fetichismoaren inguruko zehorez, oin baten argazki bat, hola, Florrek, eraztuntxo batekin. Noiz bat bile zute oinen argazki bat? Bai, baino esplikazio bat du. Bai, niri ere, bai. Azkazala morean eukan da, jo, bitu nadakaten azkazala. Zenakoa nazka? Hori bai nazka maten didala. Zerakostea? Ez, Bai, hain naiz pentsatzen, aurreko asten ere bai, nire bikoteak bidaliziala argazki bat, aurren behatz batekin, oinen berrugoa kalako. Eta erosi barnolako zea bat, berrugoak eta horrelako bat. Behin, bidalinion nire bikote bati, eta jarri nion pie de foto de la foto de un pie.
Eta zure bikote hoia da. Hoi da. Eta ez daukago harremanik orain. Ez dakigu zergatik. Bueno, Sergio Arrospideren Wikipedia egiten ari denak. Bai. Sartu dezake ere Sergio Arrospide aktorea, bueno, ze ordenetan jarriko genuke? Komediantea, aktorea, poeta, aurkezlea. Komiko, naiz eta, nire bizitzaren denbora gehiena eman diote, antzezlan munduan nola esagon nuke? Pasadeten edo. Bai, naiz eta hori egin dudan, gero, nire lanaren, ez dakite, 180 izango da, momentu enten da bakarrizketa egitea, komedia egitea, eta gero, ekitaldiak aurkeztea. Aurkeztea. Batzutan egiten ditut bikoizketak edo lokuzioak hemen bertan, hemen Mediaboxen hemen. Bai, atzo egon nintzen. Eroskiko ahotsa jartzen diote iragarkiei. Eroski. Erderaz, euskeraz, katalanez eta gallegoz, bai. Benetan? Bai. Nola esaten da bederatzietan itxiko ditugu bateak? Nola? Maiatzeri esaten da zu, gogora ezatzu bederatzietan edo... Baina horrelako iragarkiak ez ditut egiten. Aguacate Costa Volcán. A 2.50 la bandeja. Eroski zurekin. Eroski. Eroskiek ez dugu ordaintzen. Ez. Iba dukat bakarrizketa bat izen hola el síndrome del aguacate eroski. Bueno, normalean, han saltzen dituzten aguakateak, batzutan egoten dira nahiko berdeak, pero eramaten dituzu etxera, eta handik usteldu egiten dira. Ez dago puntu, ez dago, puntui aurkitzea ez, orain jateko prez dagoen puntu hori ez? Gogorra dago, pixa itea jutentzea, buelta eta ustelduta dago. Momentu hori galdu egin dezu eta jun egin da betirako. Baina hori da, eroskikoekin bakarrik. Bueno, publizidade egin diogu eta egur bat eman bai, empate. Son dentro de lo que cabe de lo más decente. Eta, zuk ahotsa jartzen diezu, baina zer dira, ni erosketa egiteran noanean? Batzutan bai, beste batzutan Spotify agertzen dira, edota irratietan, telebistan bai, batzutan, bakarrik ahotsa, Hori pentsatzeko da, nik noitzait pentsatu dut, zeinek jartzen dio hainbeste ilusio horrelako lokuzio bat egiteari? Sergio Arrospidek. Iluso. Hor patatak, iru bider, olako, baina, zailena da, sartu behar dezula, testu berdina, erderaz eta euskeraz, espazio berdinan. Hoi da. Eta hori egitea da, ostia, benetan... Dauzkazu 6 segundu esaldi bat. Eta esan behar dezun mikrowin labea. Mikrowin labea. Inoiz esan ez duen esaldia naturaltasunez. Mikrowin labea martxan jarriko dut ama. Ez? Kolakaua behar dut eta mikrowin labea... Mikroin labeak, nola da, bueno, ez. Baina erapenak mikroin labe eta... Proposatu zidatela euskeraz egitea, erderaz egitea, eta bazekiten, lagun batzuk dira, eta bazekiten ni Bartzelonan eman nitula 13 urte, gutxi gora bera, orduan, katalanez bai, nahi kondo moldatzen naiz. Katalanez hitz egiten dezu? Bai. Wikipedia editatzen ari danarentzako, katalanez egiten. Garai hartan, nire euskera erdoildu egin zen pixka bat. Eta orain berreskuratzen, hau izango da, agian, euskeraz egiten dudan lehenengo elkarrizketa horra osoa. Eta hortarako bilatu du erdoildu hitza, nire alabak egunero erabiltzen du erdoildu hitza. Zergatik. Hemen gelditu imazen. Esaten dit, egunero esaten dit, zure euskera erdoilduta dago. Bai, horregatik dakit. Ze motivazio... Baina erdoilduta egoteko, erdoildu hitza daki, hori oso kontradikzioa handia da, Bueno, alabak gogorarazten diolako egunero. Nik badaukate aekako irakasle bat etxean, nire alaba txikia. Ze ondo? 8 urte dauzkana, eta dago superadi beti. Eta zapatilla jartzen dituzunean ere esaten dizu, erdoilduta zaude, aita? Ez. Ez, oraindik ere ondo. Ez dakizu oraindik,
zure adinakin ez dakizu lokarriak ondo lotzen. Beti, esaten. Eta hori egia? Bai, bitu. Bertan egoten dira, baiko. A ver, Sergioren zapatillak ikusten ari gara. Daude nahiko soltu horrela, baina, bueno. Bai, konfirmatu dezakegu, Sergio Arrospidek ez dakila zapatillen lokarriak lotzen. Beste titular bat, hor daukaztute. Trukoa da ez askatzea inoiz eta sartzea zapatillak klizak. Nik egiten duten. Bai, por cierto, zapatilla eta zitza egiten, gure beste galdera, bueno, klasikoa esango genuke, baina laugarren programa da esan dezakegu klasikoa dela, Bai, noski baet. Vale. Bosgarren programa berezi izango da. Klasikoa jaio zineten. Klasiko jaio zineten. Osea, lehenengo programan ja ja klasikoa zen dena. Ba, gu gandik hasita. Nola ze ordenetan jazten dituzu galtzerdiak eta zapatilak, eta ez Mirari Martialenak esan zuen bezala erantzur, esan zuen galtzerdiak lehenengo eta gero zapatilak, hola, anormal, holako begiradagien, anormala zean, hola, ze galdera itezu. Ze ordenetan jartzezu, galtzerdi bat, bestea, zapatila bat, eta bestea... Bi galtzerdiak segidan, eta gero zapatilak. Eta ze ordenetan, ezkerra, eskubi, ezkerra? Eskubia ezkerra. Oh, sistematikoa. Beti, bai. Gainera, ni badaukat, como es la bilateralidad. Bai, nire eskubiko eskua eta hankak, sentitzen ditut nahiko, zakite, esan behar nuen, boteretsuak. Erdoilduta? Ez, erdoildutak ezkerrekoak. Entzumena, bai, alde hontatikan. Bai? Bai, pixkatu beto entzun. Bueno, bizta bai, lentillak eramaten ditu, eta hemen, eskubiko lentillan, ez daukat hainbesteko... Lentilla bakarra eramaten du? Ez, baina hemen daukat ez dakite lautapiko, eta hemen irutapiko. Eta hemen... Bueno, a ver, euneko 75 edo lakon bat izango da, bueno, ez dago gaixi, No llevo pin de cuidado conmigo, baina bai. Bueno, baina lateralidad, ojo, Orduan beti hazen naiz zure... Txiste badago, baina ez dut ikusten, eskuinaren indarra edo horrelako... Lehen Franco zitzein dugu... Txiste hor dago, baina ez dut aterako. Zukaratu. Bai, eskuindarra. Sergio Arrospide, eskuindarra. Eskuindarra, beste titularra. Eskuinaren indarra, Sergio Arrospide, aurrengo liburua. Ostra, boxeko kandidato izan den liteke. Arrospide. Bai, gaina... Eskuinaren indarra. Arabako kutxua hartzen diote, bai, Arrospide horri, orduan igual... Bueno, motzegia, ezan behar da, Arrospide de Lezama, Díaz de Vox. Ortega Smith. Pañon. Bai, bueno, hor usten dugu, boxek deitu nahi behar badio, baina, bueno, nola Wikipediarik ez daukan, bueno, norbaitek egin beharko du, guiño, Baina ez da bakarkan nola jazte dituen zapatillak eta galtzerdiak, baizik eta orokorrean nondik hasten zehazu? Osa, dutxatik atea, eta dutxatzen zean, goizean, edo gauean. Goizean, beti goizean, oso goiz eta urotzakin. Bai, benetan, duela 5 urte utzi nion urberoari, ja ez dute erabiltzen, eta handikan, bai, beti utz... Baina zure gauza da, esan etxean, ez dezu kalentadoreak endu... Bai, baina bikoteak amaiak ez du erabiltzen... Benetan? Urberorik ez. Eta horrek? Bueno, bai, betetzen dute bainera, baina gu ez. Duela 5 urte ez dezu gurik berotzen. Ez. Eta te hartzen duzu hotza. Bai. Bueno, te hotza, demora guztien, oso ondo, makarroiak pixat gogorrateatzen dira. Pixat egiten dut nahiko hotza, bai. Bai, baina normala. Bai, oitu nintzen, eta ez dut erabiltzen. Ez dut faltan botatzen, ez dara. Ez. Orduan, zure galdera antzuteko, normalean, zazpiterdiak aldera gutzatzen naiz urotzakin, eta gero, gantzotzioak eta kamiseta, gero galtzerdiak, gero... Oin, Flor ari da imaginatzen, Sergio Arrospide kaltzontzilloa kamisetak eta galtzerdiekin, eta bilarko egun honak ikustekoak izango dira. Eta azkenengo gauza, azkenengo gauza ezaten da, normalean kamiseta. Nire torsoa ikusteko. Bai, osea, galtzontzilloak, galtzerdiak, hori da lehenengo irudia, eguneko lehenengo irudia. Bai. Eta gero ja, galtzak, zapatillak... Bai, agian, edo galtzak, kamiseta, zapatillak, eta gero
berokia edo jertxea. Baina azkeneko gauza kamiseta, ja? Bai, ez me gusta. Bai, esan nahi oso katxaz dagoela. Baina oso eroso sentitzen ez nire gurputzarekin, ez eta oso argala egon beti. Bai. Oida, interneten, YouTubeen eta gertzen dian errusiarrak bezala, ez? Beti kamisetai gabe, mobidak egiten. Sergio, makarroiak egosten, urrotzetan, kamisetai gabe. Nire burua ikusten dut, urrotzan dutxatuta gero, ateratzen naiz, kamisetari gabe, eta nire burua ikusten dut oso... beharra dukazu hor... Basatia. Bai, hartz bat... Mikel Goñi bezala, horako oiu batekin. Horra ikusten ez. Eta hartz bat zure eskuekin nakatzako grina sartzen zaitu. Edo jaio berri bat. Edo Mikel Goñirekin txortan egiteko. Mikel Goñirekin txortan egin da gero dutxatu behar dela bat, urrotzakin, bai. Pulsazioak jeisteko, eta... barkatu Florengo da beretxean, esaten hau ez da nire Sergio, ezagutzen nuen Sergioa, bai, hau da nire alde iluna. Bueno, bukatzen juteko esan barnun, baina, ez, oraindik ez, baina 10 minututxo edo izan dugu, aurretik, eta lehenago, Sergio hori utziko diogu, bale, bai. Marrazteko, idazteko edo. Urrengo gonbidatuari utzi behar deot gai bat edo... Hau ez gai bat berez, dilema bat. Egia da, Mikel Antero ez zen gaixi egon, baina ez zen izan gonbidaturik onena. Ez, egia da, ekarri genula, laguna daukagulako, eta... Azken orduan bai ez esan zegulako. Mendikan agurtzen dugu Mikel Antero, mendikan. Liberretzegolako. A ber, ordu arte izan zen programarik onena, baina gaur Sergiokin egon da gero, hau dela programarik onena. Bate dudari gabe. Gero eta beagoa. Eta hurrengoan ja akatuko dituzue zuen rekorrak. Bai, horretarako etorria. Eta egia da, Mikel Antero ezen gaizki egon, mirari, besterik gabe, eta Iker Gurrutxaga... Xili gelditzen. Bai, oso flojoa izan zen, baina, gero eta oberagoaz. Ikasiko du alare, Bai, Ikerrek ikasiko du irratia egiten. Beno, noiz utziko eta hemen nire galdera edo gaia edo... Denbora dukazu, dauzkagun 10-15 minutu hauetan, denbora dukazu marrazteko... Galdera bat izan daiteke? Izan daiteke galdera bat, galdera zuzen bat. Zergatik da Sergio Arrospide munduko gizonik erakargarriena adibidez. Vale. Eta esan urrotzak indutxatzen darako. Adibidez. Edo marrazki bat, edo proposamen bat, edo ez dakit, batek noiz bait utxik utziko du. Baina nik vigilatuko jote mendikan. Nik ez dut irakurtzen, ez dut jakin nahi zer jartzen duen, zeren guretzako ere sorpresa izan behar du, baino, vigilatu behar dut, zehozer idazten du. Baina, paperutxak ere emango ligukeola zer hitz egina, ez? Bai, eta paperik gabere, bai, baina... Itzaki bat behar du. Ez uste, ez dugu aitzaki gehiagirik behar ere, Emaia zu hori, mesede? Bai, azkeneko, Zuk badakizu desberditzen Mikel Urdagarin eta Einaute Lorrieta? Ostra, guretako bat. Fularri gabe, bai, baino bestela. Konturatu zera pertsona berbera dira, bizkiak dira, Noizbait ikusi ditu norbaitek bi hauek elkarrekin? Ez. Dueto bat egin dute noizbait? Ez. Gainera, gaizki disimulatzen dut zeren biak musikariak dira. Baina Einaute Lorrieta ez dauka besteko tremolorik, ez dut. Nahi badu bai. Ez dakit. Galdetu bere emazteari, ez dakit. Urotzakin dutxatzen da. Eta tremoloa barrura sartzen zaion, edo ez? Hau matxo maitia. Ez da broma, Osea, esan nahi, Clark Kent eta Superman... Berez bai, broma da, baina... Bai. Barkatu Mikel eta bestearen izena nola da? Einaut. Zeita, hau. Danak ofenditu, Ez, kontua da, Clark Kent eta Supermanek behintzat disimulatzen dutela, zeren Clark Kent da periodista eta Superman da superheroia. Baina, haue dia, pertsona berbera eta biak musikaria dira. Eta biak gitarrarekin. Eta antzekoak dira. Antzekoak eta biak kantautore perfil hori daukate. Osa, indezakete crossover bat etxean eta beraien familiak ez dira konturatzen. Bai, bate dudik, gabe. Sergio, baldin batzu zer pintatu, ez dakik urrengo konbidatua zin izango dan. Vale. Apostua bai,
badukagu, baina oraindik ere ez dakigu zein izango da. Orduan, sorpresa izango da, datorrenarentzako, guretzako, eta zuretzako ere bai. Agian esan dezu, haze galdera utzi dioten ez dakit zeini, edo gaia, edo... Esaldi bat da. Bueno, gero esango digo, Sergio Arrospide izan da, eta gero beak izango dugu, zein da Sergio Arrospide? Galdetu zure amari. Edo begiratu... Zure amonari, agian. Wikipedian begiratu, baina ez da gertzen. Hemendikan, deitzen dugu jendia, Wikipedia sortu, editatu eta barrean. Bai, norbaitek lan hori hartu nahi badu, mesedez, nire Wikipedia argitaratzea, egitea. Kopiatu dezake zure web orrialdea sergioarrospide.com. Adibidez. Badaukat beste bat orain, sergioarrospide.com da nire web orrialdea. Hau da, Mikel Antero bezala, beste bat egoa daukala, hortxe, Mikel Antero, Sergio Arrospide. Bestela nola zabalduko nire lana, osea, ez daukat sare sozial, bueno, badaukat, baina ez naiz oso aktibo sare sozialetan, web orrialdea behar dut, eta bestela, hau oraindik bai nirekin funtzionatzen du nahiko ondo. Horiek dira nire tresnak. Bueno, jendeai ondo erortzea, ez? Jendearekin ondo gelditzea eta majoa izatea, ez? Normalean, ekitaldi batetik beste bat ateratzen zait. Hori benetan esaten dut, eta badago jendea daukala marka asko, eta nik ez dakatain beste markari, baina, bueno, lana oso ondo dijoa. Bueno, nik galdera tekniko bat egin behar. Oain arte nahiko ondo junda, ez? Ondo junda ez da oso formala izan. Baina, zertaz hitz egiten duzu bakarrizketetan jubilatuekin? Bai. Eta diferentziarik badago zure beste bakarrizketekin alderatuta? Bai, hau zen enkargu bat. Eskatu egin zizuten, esperski, jende helduarentzako. Eusko Jaurlaritzako trafiko saila edo horrako, bai? Bai? Benetan? Bueno, hemendik besarka da bat, Eusko Jaurlaritzako trafiko sailari. Kontsumo sailan egin zidaten enkargu bat, eta orduan trafikori buruz, istripuen buruz, jubilatuek dauzkaten istripoi buruz hitz egitea. Bai? Bai. Eta hortik komedia teatzen. Nola? Ekideteko istripuak ezateratzeko bikotxeen artean, eta barra. Jubilatuen artean... Etzan behaietaz parre egiteko, ze geldoak zealaten. Etzen hori. Horri bai, horri buruz egiten dugu, txantxa, baina gauza da, beraien artean egoten da istripuen kopuru ondiena, jubilatuen artean izaten dela, los atropellos, ez dakite horrako gauzak, bai. Orduan, pixkat izena du, bakarrizketa izena du, con 100 ojos. Oh! Bai, anda con 100 ojos, ahora gozore. Eta, bueno, da, kampaina bat. Eta ni Mikel txiste bat zeukan eta isildu egin du, Bota, Mikel, venga. Esan marron con 100 ojos y 2 dientes. Bai, nik ere hori buruan neukan, baina txiste zarratzelako. Ze animalik dauka, bi begi eta 100 hortz, kokodriloak, eta ze animalik dauzka, 2 hortz eta 1 begi, jubilatuen autobusak. Bai, hori zen txistea, bai. Eta, begietan ikusi dizut. Dios, elkarretza hautzen. Gauza da hori, enkargu bat zela, eta ikustu nuela, baldintza horiekin. Eta nahiko ondo juten da, bai. Hombre, damazkizu, 3 urte? Honekin? Hau izango da laugarrena eta beste bat badukat sinatuta, bai. Osa, 5 urte ingo ditut horrek. Eta, noski, a ber, komedian edo stand-upean ibili izan garenok, edo badakigu publiko guztiak desberdinak direla, eta noski, egin ditzazkezu normalean komedian egur pixa sartzen dezu, eta jendearekin sartzen zea, eta batzutan pixat mingarria izan behar da gero bueltatzeko. Baina zu bak, izu nire humorea oso txuria dela. Niko txuria, inklusiboa esan nahezun bezala, eta... Moñasa. Bai, baita ere, baina jubilatuek eskertzen dute eta eskatzen dute bai, horrelako pixkat, bezakite, gazia? Bai, saltxa pixkat, ez? Bai, hiper pixkat. Bai, eskatzen dute eta eskertzen dute.
Bai, nik egin nuen behin jubilatutan Iruñan bolo bat, Txarri Diazekin, eta seginen zehatzen, testua, gure testu normala, pixkat moldatu egin genuen nola, eta azkenean bihurtu zen festa bat besteakin sartzen, eta galditza genuen, kartetan jolazte zute, bai, eta zein da mendikan trampatiena zein da, eta argitzeukaten zein zen trampatien, eta azkenean testuari uko egin genion, guztiz, eta egin genuen festa bat, par batzuk egin, eta behaien artean bat lo gelditu zen, bestea zeon gora etorri zen, pastilla bat hartu barri zantzun gero, osea, bueno, izan zen festa bat. Eta izugarri disfrutatu nuen, baina ezin dut imaginatu hori, 4 urtetan, 5. ere egingo duzu, hori, denbora guztin, osea, zuk hor disfrutatu egin behar duzu. Ondo dago zeren ikuslegoa renovatzen da, osea, nahiz da, osea, zu jutentzea, residentzia berea, 5 urtera, eta berdina kontatu dezakezu. Normalean esaten dut, badakit, osea, ya sé que hoy lo vais a dar todo como si fuera vuestro último show. Baina, es que ya, denetatik, bueltan daude, eta oso, askoz askeagoak dira, baino, bai. Eta batez ere hortekan 10 minutua ez diala gogoratzen, esan nahi. Eta errepikatu zakezu testu erdina, Mikel, ofensibo... Duela gutxi esan zidan... Hau zer da, edadismoa. Emakume, bai, tare, badago hortik, bai. Zin da, zer esan. Baina, horregatik. Baina emakume batek esan zidan, jetxe esakezu volumena, me hace eco en el marcapasos. Eta, hostia, esos son los límites del humor. Mikroaren volumena, jetxe, arritmia bat sentitzen ari nahi. Bai, benetan, Lehenengo hileran zegoena, eta esan zen, pues bajar, me hace eco en el marcapasos, anoto el marcapasos, eta esan nuen, hau da, humoreanen muga, kasu honetan, hau da. Sergioren limitea, ez? 17 gora, ja, puedo matar a alguien, bai. Bueno, esaten da, inglesez esaten da killing the crowd, ez? Killing the crowd. Bai, ikusleak akatu, esaten da, oso ondo dijoanean, zure kasuan, horre on liteke, ez? I kill the crowd, eta danak markapasosakin, arritmiakin, ez da ditzer. Baina, eskertzen dute, berai buruz hitz egitea, humore egitea, eta batez ere, osea, taburi gabe, ez dakite, solasean ibiltzea, ez? Osea, beste kolektiboekin bezala. Osea, ez zea juten ez dakite gazteen gan eta hasten zea horre dena neurtzen, beraiekin berdin. Polita da, oso. Zer nik aldera bat dakat zuentzako, biek komedia egin dezue, biek stand-up egin dezue, eta, galdera bat baino da, refleksio bat, eta konturatu nahi zuen bertan, Txan. ze antzeko diran fonetikoki hitzak, eta ze ezberdin, osea, stand-up eta etzanda. Eta estanda, bai, estanda komedi. Estanda ere, bai. Pum! Baina estanda dira beste adibide bat, baina, osea, bat da stand-up zutik eta etzanda... ja. Etzanda, estanda eta stand-upa. Etzanda komedi da, badakizu, stand-up esan nahi duela, zure ikuspuntua, bai, mantentzea, stand on your opinion. Bai, horregatik, ez da bakarrik zutik egotea baizik, eta zure iritzia mantentzea. Ikuspuntua mantentzea. Eta orduan, etzanda komedi, izango edozein ikuspuntua onartzea, ez? Bai, danai, bai. Ez daukat iritzirik. Ez daukat iritzirik, baina, bizirik nago. Osea, iritzi hori mantentzea, ze polita. Neri hori gustatzen zaitze, nere iritzia da, iritzirik gabe, eta mantenduko dut. Ez aldatu, betiko. Iritzirik gabe ez dago komediarik. Noski baietz. Ez dago... Sinatzen dut. Bai, ez? Iritzirik ez baldin bakazu, nahiz eta faltsua izan, nahiz eta pertsonaiaren barna egon, baina iritzia behar dezu komedia hori egiteko, eta publiko hori pulso bat bota. Ikuspuntu zehatz bat behar dezu komedia egiteko. Bestela ez dezu ezer aportatzeko gaitasuna. Bestela txisteak botatzea da besterik gabe. Bai. Eta, kaduka, horrek ez dauka... Fijatu zeate autobusean toazenean barreltzen dezula eta bere da... Agian hor badago ikuspuntu bat, izkutatuta, baino euki behar dezu. Baina hori ateratzen dezu... Voy a decirlo más elaborado, baino zure komediaren atzean egon behar da entzaiu bat. Bai.
Entxabi bat. Olerki baten atzean, entxabi bat. Komediaren atzean, entxabi bat. Osea, bai. Mira, komikoa, poeta, aurkezlea, aktorea, hiltzailea, hiltzailea, aurren hiltzailea, eta Mikel Goñiren amorantea, esango denuke, eta ensaiista ere, bai. Ensaiista. Zuk ensaiatzen duzu? Testoak ensaiatzen dituzu? Bai. Bai? Asko, osea, zuk komak ikasten dituzu? Horietakoa zea? Horietakoa naiz. Ta gainera arronago, benetan. Asko, lo de ensaiar ez deko bartez, nire kasuan ez da horrela. Ensaiatzen dut, eta arronako. Benetan. Bai, eta irakurtzen dut pila bat, tekstua, aldatzen ditut komak edo esaldien, ez dakite, batzutan hitz batzuk aldatzen ditu edo ez dakit, blokeak, hartzen ditut goran edo beran, eta saiatzen naiz, dena partitura bat bezala neurtzen. Ojo, eta hitzen ordena aldatzen dezua bai, la palabra referente. Aliteración, edo nola... Aliteración, bai. Poeta da, ere. Bai, gustatzen zait pila bat horrelako errekurtsoak kontutan hartzea. Adibidez, non dago txantxa, ze hitzan, ez dakit, erdoildu, erdoildu agertuko da, esaldiaren... Bukaeran indarremateko... Bai, eta sorpresa mantentzeko... Momentu arte. Ni justo kontrakoa. Nik normalean, bolo batera eramaten dut papeltxo bat, eta euskat igual 6 hitz, ez esaldi, hitz apuntatuta diala blokeak, eta gero ja, maldaltuko dut. Esan didate, adibidez, Luis C.K. Luis C.K. da niretzat ez dakit... Masturbatzailerik onena, hasteko. Luis C.K. ezagutzeztunarentzako Wikipedia bauka, bilatu ezala. Komediaren munduan niretzat da... Aurpegi raroa jarri du. Komediaren munduan niretzat da referenterik handiena. Gero pertsona bezala ez dakite, baino komediaren munduan bai. Eta azken, etorri behar da Bartzelonara hurrengo hilabeten usteet, lagun batek erositu sarrerak, eta esan zidan, azken hilabete hauetan egiten dituen, edo azken urte honetan egin dituen emanaldietan, ez duela eser prestatzen. Bakarrik juten dela, eta gai batzu dauzka bere buruan, eta... Testoa probatzera doa. Ez da probatzea, baina ez du behar prozesu hori edo egitea. Luis C.K. itzeanean. Luis C.K. Mikel pixkat... Mikel eta entzuleok. Mikel eta entzuleok, bueno, zu entzuleen parte izango bazina bezala bain. Luis C.K. da, benetan, komediak eman duen handienetarikoa, netzako George Carlin onena izan liteke historian, gero Luis C.K. eta hola, ikusten jartzea pedantitos, komedia zitza egiterakoan. Itxi da zure momentua, beti iristen da. Sergio Asida, Luis C.K. Rekomendazio txiki bat, badauka oso serie motza, Louis, horatzen zera, hori da, ostra, altxor bat da. Bai, berrikusteko. Hemen berrikusteko. Gure 3 ikusleak, edo entzuleak, apuntatzen nahi dira. Lui, apuntatzen, Luis C.K. bere etxean esaten, L-O-U-I-E, Louie. Louie. Gainera dago doainik ikusteko aukera, bai, online. Azken galderarekin, nik uste junin behar dugula, Sergio idatzi du bere, idatzi edo marraztu edo ez dakit, bere proposamena utzi du sobre barruan, sobre haitxita, notario horren esan barko genuke, baina ez dago notario horik hemen, eta eskerrak, berroita marrero zizute, agertzeagatik. Sergio bere proposamena egin du, eta nik bukatuko nuke ja azkeneko galderarekin. Ez dakit... Zure etxean, Sergio Arrospide, gogoratu aktorea, poeta, filosofoa, aurkezlea. Serial killerra, Mikel Goñiren amorantea. Sergio, zure etxean ze ordutan afaltzen dugu? Aurten. Aurten, ojo? 2026an, sortziak eta laurden aldea. Sortziak eta sortziak aldea saiatzen geha maila prestatzen, eta dena baino normalean, aztena sortziak eta laurdenetan, eta bukatzen dugu behatziak laurden gutxitan. Oso berandu zuretzako, niretzako oso goiz, hemen Marseillesa jarriko dugu, Sergio Arrospide ere, frantsesa delako, oso goiz
afaltzen duelako. Eta zu, Mikel, barkatu baina. Etxean, 7 eta 4 den, 7 asko. 8 eta 4 den gutxi sukalde jartzen. Vale, hemen Marsellesa jarriko dugu bukatzeko, eta goaz urrengo astera arte. Oparitxore mate... Oparitxore mate mango diogu, bai. Flandul? Ez, hobe, bueno, hemen dirua dago, ikusten da. Bai, dirua asko dago. Honei deitzen dugu pikupak, bale? Da, bi piku, edo bita piku izaten dira normalean, orain bakarrik bi piku ditugu, zeren ozeanuen eta jantozak. Oso gustokoak ditu pikuak. Benetan. Jantozak, ostra. Eta hortxe, Edo oso aktore hona da, edo gustan zaizkio. Ez que eroskikoa dian, ditu. Mendik agurtzen dugu eroski. Lokuzio bat egin zanetake piku bat jaten, edo... Dastazatu eroskiren piku zoragarria. Ze ondo esaten dut. Hala, Sergio pikuak jaten dituen bitartean, gu bagoez. Zoaz pikuekin, Sergio, eta gu beltatuko geha. Botatzen ez balima dituzte. Urren gazteran.